Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongetorriak urretalur saio honetara gaurkoan egu giroan gaude eta Lesaka aldera joanen gara, bertan lehenbiziko atalean, sagardotegira hurbildu eta Linjurren bordan Juan Mari Lopezekin solastuko gara pixka bat nola heldu den, garai berri hau, garai gogorrak, eta berak kontatuko digu bere ikuspegia, ondotikan Lesakan jarraituaz, Kistin Berra Lertxundirekin egonen gara, bera astrometeorologa dugu eta bera kontatuko digu pixka bat ze garaitan gauden, ze heldu zaigun eta guzti honek ze zerikusi duen eguraldian. Saioaren hasieran esan bezala gaurko honetan Lesaka aldera etorri gara eta hemen Navas auzoan, badakizu aspalditxotik Linjurren borda sagardotegia dagoela eta gurekin Juan Mari Lopez dugu, bera bertako nagusia eta Juan Mari, hemen gaude ja urtarrilako azken astean eta oantxe bertan ja buru belarri sagardotegi denboraldean sartuak egon barra ginen guztiok eta zoritxarrez gezki hasi da asuntu ez. Bai, gezki hasi da, martxoa hasieran zegoen bezala dago gauza nik uste, orduan ja astebukero hontan ja itxi digute, eta ez dakigu noiz artengo den itxilea, eta dagona dago. Zuek Linjurren borda sagardotegia, Lesakan kokatzen zaretenak, bazkenen zuek ere Nafarroan sagardotegirako ohitura eta sagardotegiak betitik dire, eta konkretuki zuek duzu elkarte bat, ez? Nafarroko sagardogile elkartea edo, ez egite konkretuki zenbat sagardotegi edo zaudeten bertan? Berez 5 gaude elkartean. Lekarazkoa, Larraldea, geho aldatzen dago bat, bestia Berueten, eta Lekunberrin toki alai. Eta azkenean, zuek elkarrekin tratu nahi duzue, elkarrekin bilera egiten dituzue, pixko bat aman komunean lan egin, eta urtero ohitura izaten da, Nafarroko txotx irekiera hori, sagardotegi baten eta txandatzen joate ez, hala izaten zen beste urtetan, eta urtengoan bertan bera ez. Bai, esan ezan bezala urtarrilean erdipari nola izaten ohitura, 5 sagardotegitako batian txandatuz, elkar txandatuz, lehen urtien lekaro zein ginen, Larraldean, aurten tokatzen zen toki alain Lekunberrin ikia, pentsatzen genuen igual, zerbait publizitatea iteko, txotx gabe, edo botiletikan, edo pizzarretikan iteko. Bino, hoin ikusi dugu ja itxila dagoela momentuan, eta ez dakigu noiz erekiko den, edo egingo dugun, edo ez dakigu zerrez. Tristea da ez, azkenan, badakigu pandemia hori hemen dagoela, baina gu nahi duguna da, gustoko ditugun gauzak, nahiz eta prebentzioekin egin behintzat, ez? Pixko horrek ematen du bizipoza eta txotx denboraldia, egia esan, eskuzabalik hartzen dugun denboraldia da ez? Bai, jende gaina jo ohitura hartu du, eta esan dezun bezala, asmoa genuen, uste genuen, txotx egin gabe, maitik altxa gabe zindelako maitikan altxa eta edan. Orduan asmoa genuen, ingote genuen, pitxarretikan ingote genuen. Eta nik uste hor seguridadia mantentzen zela. Esan egu terrazetan da jende elkarren gainin egoten da, eta barruan de bere distantziak mai bakotxa 4 persona jarri, eta maitikan ez inor altxa ezkeo txotx egitera, nik uste egiten zela, legez egiten zela, baina hoin itxire etorri da, eta ametitu behar dago, ez dago beste. Denboraldi ere oraindik luze izaten da, eta espeintza behintzat, eta berrez, pixka bat gauza berriz ere bideratzen badire, pixka bat zuzentzen badire, gutxieneko baldintza horiek beteaz, irekitzen ustea ez? Bai, esperantza badago, bakarra izan isti izaten da errexena, ja barru egitxe dituzte, eta nik uste, ojala ez, nik uste pixka bateko itxile gongo diela barruak bai. Bestetik sagardotegirako, beti izaten da sagardoa, garrantzitsuna, edaria, eta zuen kasuan, sagastiak bere martxa jarraitzen zuten, pandemia etorri
eta ere haiek eguneroko biziarekin jarraitzen dute, eta zuere suertatu zitzaizuen sagarra biltzea eta sagardo egitea, ez? Aurten sagarra aldetikan, usta aldetikan mintzat kaskarra, ez? Bai, orain dela 2 urte asko izan duzen, sagar asko izan duzen, eta lehen urtean esan dezun bezala gutxi zen. Baina, bueno, sagardu asko sobratu da, eta orduan lehen sobratu dugukin, eta sagardo berreiekin, batia daude, barrikadena betia daude, eta, esperantzakin. Iazko sagardo ere askiona, eta, orain bertan edaten garen sagardoa botilan iazkoa da, eta oso ona, ez? Azkenean, badakigu sagardoak irauten dula, ez? Bai, irauten du, sagardu irauten du, barriketan hotza sartu ezko irauten du, eta botilan de urte batzuk irautetu bai. Sagardoa iteko orduan, denborak edo esperientziak erakusten du ere pixka bat nola jokatu, ez? Zure kasuan, tamaina hartu duzu ze baritateak nahastea eta gustatzen zaizun, edo? Bai, azken finin, 15 barida ditugu, eta haiek pixka nastuz, batzu lehenagotik etortzen dira, besti geruago. Bino, pixka denak nasi, eta nik uste zerto pixka badagola bai. Sagaste aldetikan zuk baituzu ez, zure sagasteak ere, baina, badakigu leku maldatxo hautan, da azalera gutxikotan, behar dela ere ez, pixko bat saiatzen zara, zonaldetik, leku desberdinetatik ere sagarrak hartzen ez? Bai, lehen sandugun bezala, sagar urtia dagonin, sagarra sobra izaten da, sagar urtia dagonin nik nire itxekukin eta oi hartzun ingurutik ekarretako sagarrekin nahiko izaten da. Orduan, hoixen, sagarra dagon urtian sobratu iten da nik uste bazterretan. Eta ez dagonin berriz ez da izaten, eta orduan sagarra nahi, eta ez da, baina, hoi badakigu nola den hori. Zuen sagardoteiko martxan, jarria zineten, ez? Denboraldi fuerte hau, jendea sagardotei txikia izan dare, beti jendea torri eta ongi funtzionatzen duzu, ez? Normalidade baten. Bai, normalidade baten, ongi funtzionatzen dugu, hemen inguruko jendia, eta iparraldekuare asko, orduan iparraldeko jendiakin eta ondo funtzionatzen dugu. Orain berriz badakizu, bateko mugak itxi diela, eta besteko itxi diela barruek eta saneu dena neko beltza dago bai. Eta hemen atarian da obra bat ere egin zenuen, ez? Eta, mai batzuk hemen ere kanpun estalpen patuak, beste mai batzuk ere kanpun agerian. Azkenan ez, gustatzen zegoenari kanpon egotere paraje hauetan, gustora ez, paisaje hauetan. Bai, behin temporada urtarrilatik maiatz arte, eta gero nola urte guztian ere gehiagitzen dugun, udaran jendik estimatzen du, eta oainta gehiago gainea, oaingo gaitza honekin jendik dena kanpun. Edo gehiena kanpun jane izaten du. Orduan, uda aparteko eta terraza jarri ezkeo salbamentu izaten da bai. Denbora handia antolatzeko, behar izaten duzue txuletak ezinbesteko ez, sagardotegi batean, arrautza badakigu freskoa joan bar dela erosten da pixka bat bakaiagoakin nahasten daiten. Ez da, txuleta aldetik eskaera bat jaina zenuten, edo joaten zaite poliki-poliki eskairak egiten denboraldia joan ala? Egia esan, eskatuan itun txuletak, azkeneko momentun deitu nion, eta santzian hartuko zizkila txuletak, bakailua jeitxeak harra janun, oidana kongelatu, eta horrela, alden bezala. Zu ere, penaz, geratzen zara, zu bezala, sagardotegira gustoko dugun konsumitzaile guztiok, eta berrez, abernoz baik ere pixkoa ja normalitateari keinu bat egin, eta aukera ematen duten, ez? Berriz ere bueltatzeko. Bai, beste edo, zein belantegi badun bezala, guk azkenin Andri eta bilek hemen iten dugu lana, gu hemen bizigea, eta horren, lehen esan dugun bezala, ez jakitea noiz berriz irekiko den, horrekin, pixka dudetan gaude bai. Sagardoa botiletan ere, saltzen duzue, sagardo ona, ez dakit, aurtengoa noizko botilatzeko prest, edo? Lehen urtekoa badu orain dimino, aurtengoa ekaina aldin edo, uztaila aldin edo, olako bat bai. Botilako sagardo hori ere, salmento hori, diru iturri bat da ere, ez? Beti, txantxaka ongi etortzen da, ez? Denak laguntzen du hemen, denak laguntzen du bai. Esan dugu ez, botilatan saltzen dela ere, kupelatan ere, eta kupelatan mantentze hori, ez, prozesu hori, pixko bat gaur egunean kontrolatzen da ongi, ez, zer izaten da ezinbestuko, pixko bat, sagardoa bera ongi egoteko, ez, galtzeko edo. Bai, orain kupelak gurrezko geho eta gutxi jo dira, denak zer inosi dable, edo poliesterrak edo, ordu nik uste horrekin neongi eusten dula, eta gero hotza sartzen da, eta hotzak beti kontu egiten du sagardua gehiago etorru gabe. Orduan, badela eta bestia dela nik uste sagardua denbo puxka batin egon lizkelo kupeletan.
Eta gero botilatzeko orduan baina jokatzen duzu ez pixoa, noiz nahi duzun pixo eta aurreratu edo... Bai, aurreratu eta noiz behar diren botilak, ez lehen orain dela urte morroskat izaten zen, botilak bete dena, soto dena botilez bete. Orain gutxi hogei izaten da, eskatu poderi joan enbotiletu bai. Zuek konkretuki Lesakan Linjurren bordan zenbat urte ja sagardotik ireki zenutenik? Sagardotik 20 urte, 2000 eta 2000 garren urtean bai. Eta ez egite, asmenta guztiak zailak izaten dire, jendearen ohiturak ere sagardotian aldatu dire, noiz etorri... Bueno, bai, geoke ideikan ez genula seginan, oen ez dugu asko ikan, baina orduan ez genu ideikan de, eta, bueno, kosta iten da, lehen da biziko urtetan hankasartziak handik egiten dira, orduan kosta iten da. Kosta iten da bere eza bat hartzia, bere bide bat ite kosta iten da. Eta jende aiekatik handa, bai, lehen esan dizuten bezala, orain dela urte batzuk iparraldeko iketzen inor etortzen, eta orain dela dozena bat urte edo hasi zen, eta iparraldeko jendia Euskaldun iztuna gaina, denak hortzen Sahara azkain inguru hortako jendia, jende lasaia, eta bide bat egiten aigeala bai. Bai, Iruña alde hortan, Iruña herrian, euskaltzale asko badir ere, sagardotiak gustuko dituztenak, aukera polita izaten da, ez, Iruñatik hartu, eta gazen gaur Lesagara bazkaltzen, ez? Hemen sagardotik ere kasko baten, mendiartean, sagardotik txikia, goxua, pixka bat ere, erakartzen du, ez? Horrelako sagardotegiak askotan ikusi ditugu, sagardote industrialagoak, jende gehiago biltzen dituen sagardotegiak, hau da beste ikuspegi bat du eta jendeari gustoko izaten duna, ez? Bai, Iruña ingurutik handa etortzen da jendia, seguraski baztanea gehiago jongo da, lekaroza gehiago jongo da, bertago dagolako eta tira gehiago dulako baztanek, bine honeare etortzen Iruña ingurutik eta beti urtero izaten da koarrela emate da beste autobusetan etortzen dienak, bai, Iruña ingurutik. Eta sagardotien ere jenderi gusten zaio aldatzea, ez? Zona aldekoak eta bai beti, eskurago duzun sagardotegi hortara joaten zara, baina kanpotik heldu dena, pixu bat tanteatzen joan, ez? Joan ikusten leku desberdinak. Bai, lehen esan duten bezala bada jendia, igual autobusian, laro itamar laune etortzen denik Iruña ingurutikan, probatuz, sagardotegia probatuz, eta tokatzen denin, 6. urti, 7. urtia txanda, hone etorri, hemen mazkaldu, eta gero erreien pixka poteun ibili, eta gioitxea. Eta, autobusen ibilizkio lasaiago beti ere, eta autotan ibilizkio beti, baten bat tokatzen zaio, ia apenas edatea eta lasai biltzea, ez? Bai, hoi ala da, bai. Orduan, esan dugu bezala, hoi izan du da, lehengo martxo bitartekua, eta ez dakit nik uste aldaketak ekarriko ditulo bengo gaitzonek. Guk espero duguna da, guztion bai beharrez, pixka bat, otxaila erdi hortarako ze esaten duten, eta hortigo itxi, gutxienez, eguneko bazkariak eta otorduak eta emateko aukera izatea, eta ez geratzea pen horrekin, eta azkenean batzetikan familia asko daude, hortaz bizizaretenak, eta herriaren ilusioa eta bizia eta ordua ere, osak espero dugu gauzak zuzentzia. Bitartean, Juan Mari, ongi segi animo, eta segi orain arte bezala ez lanean ongi aitzen zarete, eta zuen esku dagoena bintza betetzen duzu, eskerrik asko. Bai, zoi eskerrik asko. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Lesakan jarraitzen dugu eta gurekin Miren Kistin Berra Lertxundi dugu, bera badakizue, astrometeorologian aditua dugula, eta Kistine hementxe gaude, neguan, hotza ari du, eta ez egit, kontent, ongo zerela imaginatzen dut, ez, neguan da hotzarekin, edo zer diozu? Berdin, berua ona izan da, eta hotza ere bai, biek naturalak. Lehengo berua esen bestek esaten duzuten bezala, eta oainko hotza ere naturala da. Hori ulertu behar dugu. Azalduko dut pixkat nolakoa dan. Printzipioz, ulertu behar geha, lurra, ez dago isolaturik. Baizi, lurra unibersoren ibilbidean dago, sistema solarrarekin eta gure glasiarekin ere bai.
Eta orduan, baita ere mugimenduak daude guztiak. Lurra bera, eta ilargia, astizar, eguzki bera, Merkurio, Martiz, planeta guztiak. Orduan, ze gertatzen nahi da, zergatik da lotura daukate hoi dena gure hegoaldearekin. Hoi oso simplea da. Horma, ekartzen badet nire masaia onduan, ni nabaraitzen dut hotza. Eta adibidez, sua jartzen badet onduan, nabaraitzen dut beroa. Gauza bera da. Ilargia, bi egunero, bi egunta erni, batxutan hiru, kostelazio batxut dia luzeagoak, beste motzagoak, aldatzen du eguraldia. Eta nabarmen da, gu erabiltzen dugu nekazaritzatarako, eta beltzantzatarako, edo gaztak iteko ere bai, edo sagarroa iteko, erabiltzen da. Eragina diferentea daukatelako. Baita ere eguzkia urtean zehar, hilabetero gutxi gora bera, baino ez hilabete batian, baizi erdi bidean. Gehienetan, batxutan 18an, hor, aldatzen da kostelaziotikan, zergatik bere ibilbidean dago baten aurrian edo bestien aurrian. Eta planetak ere bai. Orduan, orain, lehen urtean negu berua izan du genuen, eta aurten hotza, zergatik. Lehengo urtean, gertatu zen gauza ez ohikoa, 5 planeta zegon Sagitario aurrian, eta Sagitario da kostelazio bat beroa ekartzen du. Orduan, negua izan du zen beroa. Baina, urte asko lehenago ere bai, ginen kostelazio beroaren aurrian, planeta asko, denak ez behinez. Urtean zehar, ibilbidea iten dan kostelazio guztiaren aurrian. Baina, planeta urruti daudena, mantentzen dira finkoak epe luzea. Horregatik, agintzen dute asko, klima beroa edo hotza izateari. Orduan, aurten ze gertatu da? Gertatu da, bi planeta hundik, Jupiter eta Saturno, sartu dira kostelazio hotza baten aurrian, Capricornio aurrian. Eta Jupiter egongo da urte oso bat, eta Saturno 2 urte eta erdi. Eta horrez da bukatuko, zergatik geho, sartuko dira planetak ibilbide luzeago daukatena. Usteet 2025ean sartzen da Pluton, Sagitario aurrian egongo dira denbora luze elkarrik. Orduan ekarriko du hotza. Esan nahi dut, deitu dute pequeña era glacial, ez da besteako izango, baino bai hotza. Eta ze gertatzen da oantxe bertan, ila hontan? Ila hontan daukagu. Merkurio, 30ean, urtarrila, sartuko da Capricornio aurrian. Orduan, bi planeta ja daude finkoak, 2 urte eta erdi edo beste bat urte bat, hotza ekartzen, gehi urtero gertatzen ari dana, hori da urtero gertatzen ari da. Eta baita ere, bian sartuko da astizar, hotza ekartzen, baina hori urtero gertatzen da. Eta baina Martiz dago epeltasuna ekartzen, dago Aries aurrian. Orduan, hain hotza ez da izango horren eskerrak. Eta baino 20ean, otsaila 20, pasako da Tauro aurrian. Orduan, otsaila 20tikan ostuko da berriro. Orduan, beti da, variante asko daude, beti mugimenduan, orduan, dia epeak. Epe batian izango da klima bat, beste epe batian bestea. Irauten duten kokapena berdinan planeta horiek. Orduan, iten dute zube lana. Ilargia bezala iten du 2 egun eta 3 artean, planetak irauten dute batzuk urte asko, hamarkadak, edo urte bat, edo hilabete bat. Eguzkia adibidez, hilabetero aldatzen da. Orduan, daukagu, 16 arte, eguzkia egongo da hotza ekartzen. Otsaila 16 arte. Eta finko daude Jupiter eta Saturno, orduan, printzipioz, gero daukagu Aries aurrian esan deguna Martiz, baino gero ja pasako da Tauro aurrian. Bitartean, egongo da epeltasuna ekartzen, eta
Pluton ere bai, epeltasuna ekartzen. Orekatuko da pixkat, bilkura hori hainbeste hotza aldetikan energiak. Gero, martzuan daukagu, 22an daukagu trigono bat hotz. Hori zer esan nahi du, pues, martzuan posible du horma izatea, 22 ingurun. Orduan, gero, 22an akontezimiento handi bat gertatzen da. 1875tik ez da hori gertatu. Eta da, Neptuno, planeta sartzen da Piscis aurrean. Neptuno badakigu da uraren agintea. Eta Piscis ura ekartzen du. Osea, posible da maiatza 22tikan aurrera ura asko izatea. Orduan, apirilan, nola Martiz egon ekartzen epeltasuna, baina orain Capricornio aurrian egongo da, pues karriko du hotza. Eta baita ere, hasten dia planeta pixkana Tauro aurrian kokatzen, eta baita ere Tauro hotza da, da agintea maiatzean. Eta orduan baita ere ekaitzaren izango dugu, ekaitza. Eta 14tik, aprila 14tik hasiko da udaberria. Pixka behanduago, beste urtetan baino, gehienetan martzuan eta ja jendia zegoen landatzen eta, baina aurten pues, izango da behanduago, aprila erditikan. Maiatza 12 inguruan hormatzeko arriskua dugu. Trigono bat dago, eta orduan olako horma behandu hormak oso kalte handia egiten dute, baina bueno, pues, kontutan hartu behar urten posible da hori gertatzea. Orduan azkenean, zerikusi zuzena du eguraldiarekin, eta, hortan adi ibili behar dutena nekazari eta abeltzainak, ez? Ezagik guzti gauzau danak, ereiteko orduan, pixka kontutan hartu behar dira, ez? Nola heldu den udaberria, beranduixo heldu dela, hotza hundiak ingo ditula, horma noiz botatzen aldun, ez? Beti ere, baratzerako ere kontutan izan beharkoak, ez? Bai, gehiena izango da, hotz ambientea, esain beste hormak igual Martizengatik laguntzen digula, eta baita ere kuadratura bat Urano eta Saturno artean, eta Urano dago Aries aurrian, orduan epeltasuna ekartzen. Ekartzen du haizea, ekartzen du baita ere egualdi ez erosoa, baino epeltasun pixkat baita ere. Orduan, baino ze gertatzen da, maiatzen bertan, hala ere, nekez egongo dia hasitzeko landareak hotzangatik. Eta ez dakit gaia zaldatua, edo ez dakit bukatuzun horrekin, zer diozu pixka bat ez dakit esaten zutenak kalentamiento global hitzori, zer diozu? Bueno, pues gezurrutza, erabili dute, beti bezala, poderea, gure pensamentua askatasunean, gure ikuspuntua, gure percepzio bidez eskuratzen deguna ezabatzen digute. Eta propagandan bidez, simposium bidez, baita ere, Parisen eta Atzenbalekutan indute simposionez, dena diruan bidez, nasten jendearen pensamendua, baina ez da egia, astrometrologia egiten degunok segitun konturatzen geha. Bakizu planeta nun daude, zergati dago epela, zergati dago hotza, eta esaten duzu, hau ez da bidezkoa, ez? Orduan, ni gazte bati komentatu nion aserratu zen. Esan zuen, bilatuko du ni informazioa, bilatu zen, eta aurkitu zuen egila. Ja, ados ginen. Lan hain behar da. Gure betiko bidea, berreskuratu behar dugu gure lanaren balorea. Jakin, jendea egiten dugun lana zuzena dela, eta ez dugu laguntzari behar. Kanpotik etortzen dian esan laguntzan, nekazaitzatarako laguntza, abeltzantzainatarako laguntzan. Ez da laguntza. Da gu sortu dugun aberastasuna, kondiziopean eman da, gure jabetza lapurtzeko. Hori ez da laguntza, eta ez dugu laguntza beharrik. Gu geu gehagai. Hori da gauza oso garrantzizkoa. Jakitea gai geha eta gure eskutan dakogun medioa behar dugun guztiak. Europatik ematen duten laguntza hori da, norberana dena, beraien baldintzatan eta beraien eduten bezala manez, ez? Bai, hala da, bai.
Orduan, ez da hori bakarri bez, ideologikoki ere bai, ez dugu usten pensatzea askatasunean. Beha jartzen dute izenak. Hau da, hau da beste. Hau da, calentamiento global. Eta, a ber, zer, osea, da naturala, eta jendia esaten du, hotza hobeto, ez, berua ona zen, eta hotza ere bai, bilek naturalak. Baina, goitik agintzen badute ez da horrela, pues, jendia nasia. Baina bai, naturarako, barazkindako, frutarbolandako, sasoian sasoiko inezkero hobe, ez? Hobe joaten da dana. Bai, baino ulertu behar geha lehen gauza, ointxe bertan, mira, era akuarion sartu geha. Zer da hori? Pues, 2012an sartu ginen era akuarion. Baino, 8 urte behar izan du dugu, berez barruan egotea. Zergatik, 25.000 urte epea dauka. Osea, joaten geha mugitzen, 311,6 urtero grado bat. Grado bat. Eta, klaro, gure bizitza oso motza da, konparatuta olako zikloak. Eta kosta iten zaigu erreferente hori hartzea, kosta iten zaigu. Orduan, gertatzen nahi dana da, pues hori, ez dugu lertzen, eta orduan, kontatzen diguten ipuiak sinisten dugu, baina kokatuin behar geha. Kokatuin behar geha gaude unibersoan. Unibersoaren zati bat geha. Lurra da planeta bat, eta hor bizi geha. Eta lurra dago unibersoan, hori ulertuin behar geha. Eta orduan, egoaldia behin ez da finkoa, ez da lehen bezala. Eta orain akuario, ekartzen duna da berrikuntza. Berrikuntza kristona. Argi gehiago, eta haize gehiago. Eta ikusten ari gara, gure basoak zen baso aitza eroritak. Ikusten ari gara, ostoak nola eroritzen dira, hilabete bat lehenago. Eta hori, gu ikusten dugu, baino ez geha gai lantzea horren bidez. Zergatik, ezabatzen digute. Esaten digute beste kontu batzuk. Kontu horik ez dugu entzun behar. Baizik, gu ikusten duguna balore eman. Eta hor dago egia. Gu ikusten duguna, hori da egia dagona. Eta hori eutxi. Orduan, era akuarion daukaguna da, era berria dela, eta orduan aukera berriak. Orduan, badago berrikuntza, lehengo ereduak, nahi dugu, lehen zen hori da egualdi ona. Ez. Lehengo egualdia, baino bukatu zen. Joan geha aurrera, beste egoera batian gaude, eta hartu behar geha, egoera berria hori, guria dalako. Ardura hori dugu. Eta horren bidez sortu, eta hor dugu Nafarroko aditzak antzinera. Oso politia da, zergatik. Euskararen hizkuntzaren baitan dago filosofia sakonena. Baina ez dugu ulertzen, erabiltzen dugu hizkuntza, baina ez dugu ulertzen ze esaten nahi gara. Eta antzinera esan nahi du, iraganaren jabetza badin badauka, gai naiz, jabetza hori behar da, gai naiz amesteko urrengo etorkizuna. Orduan, etorkizuna hortatikan, etorriko da urrengo oraina. Eta hori daukagu frontoian. Da pilota, da iragana. Keinua botatzekoan, da etorkizuna amestea. Eta gero, bueltatzekoan da urrengo oraina. Eta ez geha konturatzen zema filosofia daukagu kirolan, gure hizkuntzan, gure bizitzan, eta hori gure alde daukagu, da tresnak oso baliotsuak. Songik iztine, guretzat eta askorentza behar bada gai berexia da, gai berria da, gai ez ezaguna da, baina ikasten den guztia ongi etorria ez, eta azkenean zu diozun bezala, gauzak ez datoz bakarrik, arrazoi bat badago ez lurraren gainetikan, hori izatea bultzatzen duela edo gauzatzen duena ez. Eta orduan handikan badu bolada baterako kazadora eta jartxeak eta jarri beharko ditugu ez, handik bolada luzin. Bai, luze. Ez dut dena landu, baina epe luze izango dago. Eurila, 2029 arte.
izango dugu agintea, ez du esan nahi beti eurila ingo duela, baina bai joko da asko eurila aldetikan, eta hotza ere ez de landu haindik noiz arte, baina Pluton oso da urrutiko planeta eta aginduko da hotza ere bai oso luzea. Eskerrik asko, Kristine, azalpen guzti hauek emategatik, beti ere ikasten dugu zerbait, eta zuek ere ongi segi eta aurrerago ere izango dugu aukera, berriz ere, beste egoera baten inguruan solasteko, edo gauzak nola dauden momentuan solasteko. Eskerrik asko eta ongi izan. Eskerrik asko zuei ere. Besterik gabe agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.